Beno, hola, sagardotegira hurbildu gara, normalean sagardo denboraldia hasten denean gerturatzen gara onera, baina oraingoan pixka bat aurreratu nahi izan dugu bisita, hain zuzen ere, baia da sagarra jasotzen hasiak direlako, eta prozesua nolakoa den ezagutu nahi izan dugulako. Eta nola ez, kamera aurrean, Iñaki Bengoetxea dugu gurekin, pixka bat, aurtengo nobedadeak errepasatzeko. Kaixo Iñaki, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo, momentua mentzat ondo gea eta ala esan barko. Lanpetoak harrapatu zaituztego, aipatu dugun moduan, baia da sagar bilketarekin hasi zaretelako, hurrengo denboraldiko sagardoa prestatzeko. Konta iguzu pixka bat, noiz hasten zarete normalean sagarrak biltzen? Sagarra biltzen oain, behin, saera zarra da Santa Kutzak. Santa Kutzago, Santa Cruza da amalaua, irailean amalaua. Handik aurrea ja, ondoko aste buruan, taula hasten gaia zuko egiten da bar, eta ja, asti honetan ja, zigea nahiko eroitekoa bentsa repasatzen eta biltzen, ez? Ez gea astintzen hasi handi, zertigan oso desberdin etorri zen loraldia, eta pentsatzen dut, eta parametruk ematen dute, lasai heldu dela sagarra. Orduan, pixka nahi dut ikusia patxaran bildu eta azukrea irabazten utzi. Horixe kontatu behar dizut, ez dakit nolakoa izan den aurteko sagarren hori emanaldia, edo sagar asko urtea izan den, edo pixka bat nola atorroz hauten sagarrak? Aurten heldu da sagarra, mantxo, desberdin, esan duguna, eta oandik azukrea pixka faltaute. Orduan bariade asko di hondi faltautena pixka hori, eta pixkanaka biltzen goaz, presari gabe, eta ez dakat bate presarik nahiz da urrien bukaera arte segi. Orduan, batzuk korrika izan die, baina lehen bukatzean nik beti filosofi hori bilot alden lasaiena, zagarrak bere gozotasun hartu zala, eta hortan, aigera poliki-poliki sailka repasatzen, baina aiziak launduko ditu botatzen, eta beste repasoat emateko badugu lurrian. Horixe galdetu behar nizun, eguraldiak ere nolabait, bai loraldia baldintzatzen duela, baina baita sagarra jasotzeko momentu horretan ere, nolabaiteko eragina izango duela, ezta? Bai, hombre, lehen esan dutena dena batien ezin da bildu. Orduan, pentsatu azizela apirilan erdirako loratzen, maiatzat dena loretan pasa zuen, ekainan egoandik, inkluso ustailan hasieran lora urte bitxikila loria bazuten, bastante gaina, desente, eta orduan pentsatzen dut, loraldia hain desberdin joan zen, txugula sagarrak hilate baten difentzikoak. Batzuk bazien ja, sagarra mizpiraina inak, eta beste batzuk loria hartzen, koajatzen. Orduan, desberdintasun hori egoain arbolan sumatzen da. Eta konta iguzu, nolakoa da sagarrak biltzeko prozesu hori? Ez dakit eskuz egiten duzuen, makinaren batekin laguntzen zareten, edo pixka bat nola egiten duzuen lan? Teknologiari behitzen digu alden gehiena, baina eskuz egiteko terreno asko ditugumen, maldak, eta, saiatzen geha, sariakin, rekogedorakin, astintzekoak pixkanaka mejoratzen txugun. Teknologiaren nahi dugu pixka bat, errestu lana, baina kompetibidadia izateko, baina ez dugu geografiak ez du gehiago gaintzen. Gipuzko hau zabala gutxi du malda gehiago. Horixe da, eta barietatei dagokienez, konta iguzu, aurreko elkarrizketetan aipatu izan diguzu, ez? Bertako barietatekin lan egiten duzula, ez dakit aurten berrikuntzarik duzuen edo pixka bat zeintzuk izango diren aurten landuko dituzuenak. Barietateka egiten dugu sagardoa, eta aurten ere badut ilusioa egiteko gutxinezko pela bat. Joan de urtein ingenon bat hiru barietatekoa eta beste bikoa, oso guztua dago jendea, eta neu nire bai. Eta, dator urtean pentsatzen dut beste emate hongo dela aurten egina. Orduan, gauz hori nik uste jorratu hor dugula, aurre. Bilketarekin lanpetuak zabiltzate orain, baina konta iguzu, zeintzuk izango dira hemendik aurrera, sagardoa dastatu arte eman beharreko pausuak, pixka bat zeintzuk dira datozen hilabeteetan izango dituzuen lanak, eta nola ordenatzen dituzuen? Ordenatzen saiatzen ga alden ondona, baina igualdiak laundu behar digu, betiko dugu, negarra, kanpu mazerretarrak, ez dela nahi du nahiken, baina hortzen gabiltza, kompetitzen, eta lanak daude, oan sagarra bildu, gero kopelak zaindu behar die, temperaturak, eta baina oan bentsat handina dugu sagarra bildu, eta sagarra jo.
eta zukua gero, ja, bueno, gaur denean ontzi teknologikoak edo hobegoak ditugu denak, kontrola temperaturana badugu, eta nahiko hermetiko nola direnez, horrek lan asko mejoratu jo, ongitu, eta gaina baita ere, bueno, errestu edo posibilitate bat, sagardo eukitzeko, ardo eta dena bezala kupeletan, demo askoan, ondo, gaina. Sagardotegi garaia izaten da lan gehien izaten duzuen garaia, baina hala ere oraindik jatetxe denboraldia zabalik duzue eta ekitaldiak antolatzen jarraitetzen duzuen. Izan ere, aurreko asteburuan adibidez sagarreguna ospatu zenuten, 22. edizioa, nolakoa izan da urtekoa? Ondo, jendea askotan egin dugu arratzaldeza eta urtengoa iguardiz, jendea igualdi ona tokatu zen, mendi buelta egin zuen, eta bai etorri zena zuzenean, eta bai menditi buelta etorri zenakin oso ondo ibili ginen, bai pintxo, bai mustio, bai sagardo, jendea ondo, gustura. Umeak ere erakusketa egin genuen, tailerra, sagarra pisoiekin lertu, zukua zuzenien eman, kizkiekin bildu. Bueno, izan duzten txikilek ere beren entretenimentua. Beak eman ziuten gure entretenimentua zaintzen, baina gustura gaitu ginen denak hor. Imaginatzen dut jendeak horrelako ekitaldiak eskertuko dituela, ez? Azken aldian entzuten dugu turismo naturala edo goraldian dagoela, naturarekin lotura duten ekintzak geroz eta eskaera gehiago dutela dirudi, batez ere bazuek ere eskintzen dituzu, ez? Bisita gidatuak eta jendeak horrelako esperientziak eskertuko ditu beraz, ezta? Bai, jendea ja ez du nahi etorri eta, bueno, ez du nahi, bada jende bat, baiez, baina beste jende asko kanpotik eta datornak, nire ere gauzu era pastana joan doman izkanpoa, gustatzen hau ikustia, zer den, ikastia, eta jendeak esperientzia hori nahi du, oso gustoko du, batez ere kanpotik datorrenak, eta nik uste naturaren paseotxo bat eman, baritatek esplikatu, sagarrak eta sagazteiak ikusi. Gero bertan frutu horrekin egiten den zuku hori eta sagarardoa hori dastatzia, janari hon batekin, hori placer bat dela eta jendeak gustura hartzen dula. Eta burua azaroan jarriko dugu jarraian, izan ere beste proposamen bat duzutelako azarora begira, kasu honetan bertsoekin loture, konta iguzu zer eskiniko duzue oraingoan? Bueno, beti badugu bertsotoa bizilua, ez? Bai kirolako eta bai bertsuak eta sagardotegi gaina beti korapilo bera du, lotuta dago kultura, herri ekimen moduan eta jan edan eta gero bertsuak, ez? Eta guk beti hori landu dugu, egiten dugu maiatzien egun importantia, eta aurten ingo dugu azaroan, ingo dugu oso beste egun bat ona bertso zaharra kantari. Bai, eta bueno, Unai Agirre eta Agirre anaiak eta Mendi Luze, etorriko di hiruek, eta batez Unairen anaiak kantatuko ditu bertso zaharrak, lagunduta bere anaiak segurski, baina oso bertso politak, ingurukoak gainea, hemen badie bertsoak Irunen, bueno, bazien bertsolai espazien ospetsuak ere nahiko politak, eta gure aurrekoak, eta lopete gitarranak, eta bazien bertso batzuk inguruan txirrita bera jarritukuke badie, bidasoa boltan, eta nik uste horietoko batzuk akordotoko justela horiek, eta bazkari hon bat, tipiko bazkari bat, potaje eta baserriko jaskuekin, iguardi bat ondo pasatzeko modu zango dugula. Seguru baietz, azkenean lehen aipatu ditugu, bertako sagarrak aipatu ditugu, baina ondo aipatu duzun moduan zuk, hori, sagardotegiak badu lotura hori ez bertako kulturarekin, eta agian ekitaldi hau ez dago hainbeste pentsatua turistentzat, baina bai bertako jendearentzat, azkenean garrantzitsua izango bai da bertakoak ere pozik eukitzea, ezta? Bai, nik uste badagola jende asko oso bertan bizi dena, eta hiri ondilen nola den Irun errenti, ondara bira onditzen nahi da, baina Irun bentsat, badago jende bat, esperimentatzen nahi dena, pixkan, batzuk etorri barrak ere, bai, 25 urte, 26 baditugu, baina etorri barra, eta orduan pixkanak etortzen nahi die, geho beste atzu ikusten zu, garai batin ireki genuen, umea txuazienak, baina heldu dila, umeakin berak, beste atzuk beren emasteakin, eta joan, esan zu, ziklo berria bat hor, eta polita, behaken nahi dute, esperimentatu gauza horiek. Hori da, denbora konturatu gabe pasatzen zaigu eta maitzeko aipatu gordugu
konturatzerako ja urtarrila bukaeran egongo zaretela eta jada sagardo denboraldi berri bat hasten. Ez dakit jada horretan pentsatzen hasiak zarete, burua bertan duzuen edo oraingo lan honetan zentraturik zaudeten. Ez, parteka joan behar dugu eta aurrengo lan hau ondo egin, gero eguarri galdea trasiegoak eta oporraga 10 bat egon benik hartu, non batxe, atiak itxita kanpoko aldi hemenik egon, eta lasaitu pixkat eta indar berrituta zi urtarrilean. Hori da, urtarrileran datorren ari begira indarrak hartzea espero dugu eta orduan ere bertatik pasako gara nolakoa izango den ikustera, beraz, mila esker Iñaki berriro ere, eta animo aurretik duzuen lan guztiarekin. Bale, eskerrik asko eta nahi duzuen arte.